Gabon jaun andreok, Iñigo Urkullu Eusko Alderdi Jeltzalearen lehendakari gaia eta itxura guztien arabera Eusko Jaurlaritza berriaren lehendakaria dago gaur azpimarran. Azpimarra egiteko hain zuzen ere, Elena Laka, Pilar Kaltzada eta Eneko Andueza eta ekonomiaren aritik tiratzeko Adrian Zelaia. Aste artea da, azpimarra gehiago, hasi egingo gara. Iñigo Urkullu, Gabon eta mila esker berriz azpimarrara etortzeagatik. Gabon eta ez horregatik. Jakin badakigu, finantzen Euskal Kontseiluan, urriak izandako finantzen Euskal Kontseiluan zein izan den aurrikuspena. Aurrikuspen horren arabera ematen du 1.200.000 inguru gasturako gutxiago izango duela urrengo Jaurlaritzak. Beraz, diru kopuru gutxiagorekin hasi beharko da pentsatzen aurrekontuak irudikatzerako orduan urrengo Eusko Jaurlaritza ere bai egin beharko duzu zati bat esaten da ba, no disponible edo deitzen zaion ez dakit baina argi dagoena da Eusko Alderdi Jeltzalearentzat eta Neronentzat ere zeintzu dira marra gorriak eta marra gorriak daude jarrita politika gizarte politika deritzon horretan Oraintzegoaz auditoria bat ere aipatu zen bere garaian hauteskunde kanpainan, auditoria hori egiteko ideiarekin jarraitzen duzue? Bai, aipatu egin nuen eta mantendu egiten du, eta kontuen auditoria bat egitea, Nahi. Ez da kudeaketaren auditoria bat, baizik eta kontuen auditoria bat, maila, daukagun mailara egokitu egin beharko diogu gure burua, eta bai, oinarrizkoei ukorik egin gabe, eta oinarrizkoei eutxi egin alizatea izango da aleginik eta bereziena Eusko Jaurlaritzak egin beharko duena. Batez ere pertsonak kontutan hartuz, zeintzu diran gizarte politikak, hezkuntza, osasuna, beste gizarte publikoak ere, edo politika publikoak ere kontutan hartu beharrekoak, eta pentsatuz zertara jarri behar dugun gure helburua eta da berpizte ekonomikoa izan behar da helburu nagusiena. Berpizte ekonomikoa zertarako enplegua sortzen saiatzeko eta laguntzeko administraziotik erakundeetatik. Orduan, ze egingo du ezberdina Eusko Alderdi Jeltzaleak naiz eta agian zuk esan duzun bezala murrizketak etorriko diren? Bai, bueno, hor lehenengo helburu gisa esan egin dugu berpiztuera ekonomikoa eta berpiztuera ekonomiko horren helburua zein izan behar da pertsonak izanik batez ere enplegua sortzen saiatzea edo sortzen laguntzea. Horretarako kontutan hartu egin behar dugu industria dela, industria edo sektore ekonomiko guztia. Ez dut nahi desberdin du lehenengo sektorea, bigarren sektorea edo hirugarren sektorea industria aipatzerakoan. Esan nahi dudana da berpiztuera ekonomiko horretan guk kontutan hartu egin behar dugula autonomia erkidego honetan ze egitura daukagun. Eta egitura da industriari begiratu ezkero 80%-a dela enpresa txikia eta ertaina batez ere, baita merkataritza, baita autonomak, kolektibo hauek hartzen ditugu kontutan, eta horretarako sortu egin nahi dugu fondo bat, diru poltsa bat, diru zorro bat sortu egin nahi dugu. Non badaukagun gure planteamentua eta hori legebiltzarrean proposatu egingo dugu. Horretarako diru kopuru bat ere gorde egin nahi izango genuke, fondo edo diru poltsa edo zorro hori sortu egin alizateko, pentsatuz enpresa txikia, ertaina, merkataritza, autonomak batez ere, 80%-a beraiek ordezkatu egiten dutelako. Eta bero, 80%-a esan nahi dut industriari begiratu ezkero, baina langilegoari begiratu ezkero, hau suposatzen du, edo honek suposatzen du, 80%-a. Beraz hor badago, alegin berezi bat egin beharrekoa. Gero hortik aurrera, bai finantziazioan, enpresena finantziazioan, baina hortik aurrera bada ja egituratu egin behar dugula nazioartetzea, nazioartetzea azken batean argi daukagulako azoka edo merkatua non dagoen ondo irudikatu egin behar dugula. Gaur egun argi dago Estatu Espainiarrean ez dagoela merkaturik, edo dagoena edo zegoena urte batzuetarako erorita dagoela. Beraz, finkatu egin behar dugu bertoko gure merkatua, geure azoka, eta bai nazioartean den azoka.
Hor, izango da, berrikuntza, teknologia, enpresika egin behar dituzten beraien arteko loturak, bere aliantzak egin behar dituztenak, helburu guzti horiek abilatuz. Eta ikerketa eta hezkuntza. Ikerketa, hezkuntza, formazioa, jakina. Kontu hauek direla eta krisiaren kontua dela eta Kataluniak esan zuen momentu batean, bueno, Espainiatik kanpora hobeto egongo zela eta bueno, hauteskunde batzuk egin ditu eta emaitza batzuk izan ditu. Euskal Herriarentzat ere Espainiaretik kanpora egotea hobea izango litzateke. Ez dut begiratzen Espainiari, nik Europari begiratzen diot. Baina Espainian zaude. Bueno, Espainia eta Frantzian. Eta nik Europari begiratu nahi diot eta beldurra ematen dit Europatik kanpo geratzearen. Horrezagaitik tentu handiz egin beharko ditugu eman beharreko urratsak neurri guztietan, bai ekonomia alorrean, baita autogobernuaren alorrean nora begiratzen dugun eta nik beti begiratzen dut Europara. Europatik kanpo uste dut egoera askoz be zailagoa dela izatekotan ere. Lehen alaka, zuk ze uste duzu, inol Urkullu lehendakari izango dela? Ala ematen du, ez da? Bai. Pilar Kaltzada, ongi etorri, Gabon zuri ere, eneko Andueza, ongi etorri, eta eskarrik asko gurekin izateagatik, eta Adrian Zelaia eskarrik asko gurekin izateagatik, eta orain inigo Urkulluren aulkia hartzeagatik. Bueno, lehenik eta behin beti egiten duguna, ez da, ze azpimarra egingo zeniokete, inigo Urkulluk gaur mai honetan desandakoari, zerke eman dizue atentzioa. Agian, arlo ekonomikotik hasiko gera, Adrian, iruditzen zaidelako bere lehentasunen artean eta herri honen lehentasunen artean ere badagoela arlo ekonomikoa, ez da? Hombre, nik uste dut, bat ez be, bueno, datorren dela egin zaldira begira, eta krisialdiri aurregoteko egiteko begira, egin dituen komentarioak, bueno, nik uste dut nahiko onorgarriak izan daitezkela, zentzu zabalean, ez da? Igual bi puntu komentatzeko, bata da, okeres banago, igual pasatu zait, baina ez da txotezen entzun zer gehi buruz. Eta bai komentatu dau sarrerak edo bai murriztuko diela 1500 milioietan eta beraz murrizketak egon beharko die. Bueno, maila teorikoan behintzat murrizketak egon beharko die ala zergak ikon. Bueno, badakigu eztabaida hori piztu zala momentu baten Gipuzkoako Diputazioak erabaki edo Aldundiak erabaki zuenean edo esan zuenean zergak ikon behar zirela eta nolaiteko eztabaida sortu zan, haber krisialdiaren erdian hori posible zan ala ez, gero alderri sozialista Jaurlaritzan esan zuen eurek be, ba, zergak ikotxaren alde zeudela, oin gutxi, Bizkaiko Aldundia be bai esan dau eurek uste da bela zergak ikon behar direla, bueno, argi dago behintzat eztabaida bat badago gai horretan, eta dana, bat ez be, aurrekontu politiketan dan hartu behar da kontuan aldi berean, ez, askotan hitz egiten dugu neurri oso konkretu iburuz, zerka konkretu bat iburuz, aberikon behar den ala ez, edo gastu konkretu bat gauzatu behar den ala ez, baina ziurazki ez da behar horiek orokorrean aztertu barik oso zaila da, bueno, ganora segitia. Adrian, krisi ekonomiko sakon baten aurrean dago Euskal Herria ere, eta inigo Urkulluri kudeatzea tokatuko zaionara Gipuzkoa eta Bizkaia ere bai, gaur ezagutu ditugu adibidez, langabeziaren datuak berriz ere gora egin du, lehen esan dut, atentzioa deitu dit, batez ere urtebetean Araban 120 igo izanak eta abar, ezta. Edozein kasutan, Espainiako parametro berdinetan aztertu genezake Euskal Herriak bizi duen krisia eta ondorioz parametro berdetan aztertu genezake krisi horri nola aurre egin? Bueno, argi dago ezetz. Eta hori da, hain zuzen nik uste dut bost urte hauetan, igual izan dugun arazurik funtsezkoena. Hau da, gure estrategia, gure politika ekonomikoak, nolabait, despistatzea, nahazteagatik gure egoera, Espainiaren egoera, eta gure gozu mendebalde osoaren egoera. Eta gure egoera zeharo diferentia da. Arazo handiak ditugu, baina oso arazo diferentiak. Hau da, bat ez behar, Euskal Herria ez dalako gehiegi zorpetu, edo oso maila moderatuan, beraz, sakoneko arazoak zorpetzearen, gehiagizko zorpetzearen aldetik eta sistema finanzioaren aldetik zeharu diferenteak dire. Gure arazoak neurria bende batean, beste lekuetan gertatzen ez den bezala, dira gure oso exogenoak, ez dira endogenoak. Hau da, nondik gatoz arazoak gure kasuan? Gure enpresak gutxiago saltzen dabelako Euskal Herritik kanpo. Horrek deko eragina gure horrekontuetan, gure konsuman, eta bar, eta beraz, azten dira beste arazoak sortzen, sarreretan, aurrekontuetan, eta bar, baina dira arazo exogenoak, oso diferentia da, oso arazo handiak diren, baina beraz,
diagnostiko oso diferentia da eta irtenbideak oso diferentiak izan behar dire. Horrezatik, nik uste oso importantia dela, kontzeptu orokorrak, igual, antzekoak izan daitezke, klar, oso derrigorrezkoa da esatia, bueno, kontu publikoak orekatu behar dira alde batetik, eta ekonomia berpiztu behar da, jakina. Baina, klar, oso modu diferentean. Murrizketak argi dago gure kasuan askoz Espainiakoak, baina askoz txikiago izan behar direla, ez diogulako aurrekin behar zorpetze, barni zorpetze egoerari, sistema finanzioekin ez daukogu Espainian dagoen arazora, gure helburua arlo finanzieroan ez da sektore finanzieroa berregituratzea, baizik eta sektore finanzieroa babestea, eta zeharo politika diferenteak dire, eta beraz, gure esfortzu guztia joan behar dire, ba, berpistera, baina berpistera modu aktibo baten, batez be, teknologia, hezkuntzan eta batez be, ekipamendu teknologikoan sustatzearen alde. Beraz, ikerketari pisu handia emanaz, teknologia hori sustatzeko. Jarraitu gurekin, eh? Baina ez dakit egoerak posible egingo duen ala ez, esango nuke batetik hori dela bere asmoa, eta sinistu nahi dut gainera posible dela ez alderdi jeltzaleari dagokiolako, baizik eta iragarri den eta alderdi guztiek kanpainantziar iragarri duten asmo on hori gauzatzeko lanean hasi direla eta lortu egin dutela esan nahi duelako, ez da? Alderdi guztiek esan dute, bueno, orain zuri dagokizu, baino kontziente gara egoera honetan paktuak eta akordio zabalak, gizarte akordioak jorratu egin beharko ditugula. Lau urte barru bakarkako gobernuan segitzen baldin badu hemendik oso gutxira lehendakaritzan egongo den edo Jaurlaritzan izango den gobernuak, ba horrek esan nahiko du lortu egin dutela bide horretan aurrera egitea eta kultura demokratikoaren ikuspuntutik oso ona litzateke nere ustez. Akordio puntuak lortuz eta bai, nik uste dut ekonomiaren ikuspegitik garrantzi handikoa da ez bakarrik justu momentu honetan gauzen kontestu politikoagatik, esan. Baizik eta ikusita azken urteotako ibilbide aldaketa politikoak eta a ber ze panorama zabaltzen dan hemendik aurrera zelan gauzatu badan gure duzue kontsentsu ekonomikoa. Hau da, azken 20 urtetan, garrantzi handikoa da, izan da, ziurazki lidergo ekonomikoan, ziurazki PNV-ek, Eusko Alderdi Jeltzaleak izan duen rola, baina igual oso kontestu politiko artifizial baten, esan naturala, arrazoi politiko batzuen gatik gertatutako kontua esan. Ziurazki orain tresna diferenteak beharko dire, kontsentsu edo lidergo gura zu ekonomiko horien bideratzeko, eta oso interesgarria izango da ikustea zeren arabera eraikitzen dan kontsentsu ekonomiko hori. Indar politiko berriak dago zorein saltzan gura duzue, eta kontzeptu asko landu beharko dira danon artian, ikusteko, danon artian zertan garen gai kontsentsu hori eraikitzeko. Oso importantea dalako, garapen ekonomikorako nola baiteko kontsentsu artikulatzea arlo ekonomiko. Horrek gainera, nik esango nuke, hor artikulatu egin behar dugulaz bakarrik kontsentsua askotan aipatzen dugu relatoa, ez da? Elkarrekin adostu eta nola bait konpartitu egin behar dugun relatoa, eta arlo ekonomikoa eta garapen ekonomikoari dagokionez, nik uste dut, goitik bera behar berritu egin behar dugula diskurtsoa eta horrek atzean dakarren guztia, ez da? Orain arte garapen ekonomikoa edo kosta egiten zaigu oraindik, ez da? Politika industriala esaten dugunean, bueno, en fin, aditu gutxi batzuek ulertzen dituzuen gaiak aipatzen ari garela ematen du, baina apurka-apurka konturatzen ari gara politika industriala esaten dugunean, beste gauza asko ere esaten ari garela, ongizatearen oinarri diren estrukturak aipatzen ari garela, prestakuntzaren nondik norakoa zerraditzen duten oinarriak aipatzen ari garela. Beraz, garapen kontzeptua bera ere adostu egin beharko dugun, nola iristen den eta nola ulertzen dugun alde baten eta besten, posible baldin bada alde bat eta besteari buruz hitz egitea, testu inguru berrian, zenik ere batzutan duda jartzen dut. Eneko Andueza, Pilar Kaltzada, Elena Lakaskarrak asko hemen izatea gatik, Adrian Zelaia, mila esker gurekin izatea gatik, Jaun Andreok, mila esker izan diguzuen arretagatik, bihar ratxeleko zazpi. Eta, uste dut, bihar saskibaloia dagota, egongo gara zuekin, egunak ematen dituen gainerako guztiak azpimarratzeko. Bihar arte.